Umia izan nien, esan duzu zure nebak eta ikasia biela eskribitzen eta lehitzen alienistekin. Eta neskape bai joeten zinen eskolara bai? Eskolara, danak. Neska txikina, 3 urteaz, eskutik eruaten, bufaten ginen filan. Esan egiten diferentziarik semie ala labi egiten. Ez, gurien hori ez. Ama gure ban, eskola hundi zeura joatia. Baina, aitzak guri zeban erosi, bastarrixe. Dama azarre behot, esan, honek diru guztiok, honek eskolara bihartzia hoa izango zen. Baina, ez zeuen orduen urrin bialdu biezan. Elorzen ez zeuen, elorzeko eskolan izen biezan. Baina ez txakue falta sekula bez, ez papelik eta ez... Baina ama baseukan orduen keska hori, ez da? Bai, bueno, ama egon zan, ama laburtetik, 24 urtera artien, etxe baten dana zirela estudiantiak. Danek izen ziren dentistas, médicos dentistas, y ella era el conejillo de Indias. Solían querer sacar muelas y todo. Isa, Da, gure amak ekixen osatzen, herida bat erozer gauza osatzen, ekixen. Janak eitzen, oso kozinera ona, pastelera buena, limpia, guapa. ¿Qué más quieres?